Kaixo guztioi, Jose Annaz, eta hause izango da alderantzizko ingenieritzaren oinarri zera kurso bat. Lehenengo bideo honetan egingo dodana izango da sarrera, besterik ez, eta tira, ba hori da, hasiko gara. Beraz, ikastaro honetan ikusiko duguna izango da lehenengoz. Bideo honetan egingo dodan sarrera, gero ikusiko dugu ze tresnak eta nola has gaitezke mundu honetan, alderantzizko ingeniaritzaren zera munduan, hori da gaur ikusiko duguna be bai. Eta gero, urrengo bideoetan ikusiko dugu analisi estatikoa, emongo dotzagu sarrera labur bat honi, gero egingo dugu eskuko kodearen berrera ikuntza, bilatuko dugu be bai ahultasunak zera administratzaian, ensambladorean, eta azken bideoetan ikusiko dugu be bai analisi dinamikoa, hartuko dugu malwarea, baina nahiko hilda dagozan ja malware batzuk, eta jolastuko dugu beraiekin. Baina gaur emongo dotxagu sarrera ikastaro honi. Beraz, lehenengo eta behin, zer da alderantzizko ingenieritza? Nik normalean ez dut asmatzen zera zehazpenik, nik ez dut asmatzen definiziorik, beraz joaten naz Wikipediana eta Wikipediatik ateratzen dut. Wikipediaren araberan, zer da hau? Prozesu bat da non objektuak erauzten den eta bere diseinua, arkitektura edo objektuaren ezagutza erauzteko ezagutza ematen den. Softwareko kasu zehatzean, ze hauze da ikastaro honetan emongo dena, softwareari buruz, guk ez dugu ikutuko zera hardwarea, baina azken finean gauza bera da orokorrean. Honek dino, sistemaren osagaiak eta hien elkarrekintzak identifikatzeko eta sistemaren irudikapenak beste modu batean edo goi mailako abstrakzioan sortzea aztertzeko prozesua da. Nire hitzetan, galderak erantzuteko prozesu bat besterik ez dela esango nuke. Utsi, segundutxo bat, bestela ezin izango zu ikusi, jo. Elmuga ezberdinetara heltzeko galderak ezberdinak izango dira, baina prozesua berbera izango da. Hauze da, demogun, malware batekin eukingo dugu zen galderak izango dira ezberdinak zera Windowseko DLL bat errebersina egiten dugunean. Adibidez, jakin gure badugu zelan doan, ez dakit, create file Windowseko zera API edo, ba, galderak izango dira ezberdinak. Nola, bale, ba, flag hauek egiten dabe, ez dakit zer. Baina malware batekin ez dugu ikusi nahi, ala bostasola jaku ze flagak erabiltzen dauzan barrutik funtzio honetan, ala bestean. Jakin gure dodana izango da, ez dakit, ze zerbitzarekin komunikatzen dan, edo adibidez, bale, zelan enkriptatzen dauzan artxiboak, ransomware bat baldin bada, edo adibide batzuk. Legalitatea, bueno, utzi segundutxo bat, mugituko naz non baitera. Legalitatea, beraz, reversina legala alda, alderantzizko ingenieritza legala alda. Hauze da, herriaren araberan eta legeak legez, zuek badakizu zer esan gure dodan. Herri bakoitzean legeak ezberdinak izango dira. Orokorrean, bai, batez be zera Europako batasunean edo Europako herri gehienetan, gehi estatu batuetan, Kanadan, Australia, Zelanda Berrian, eta bar, eta bar. Baina orokorrean esan gura dut legala dela, legalki lortzen baldin bada software edo hardware hori. Hala ere, herriaren arabera denez, herri bakoitzean esan dodan ez legez berdinak aplikatzen dira. Wikipedian ingelesez nahiko ondo azaltzen dabe herri gehienetan zelan dan legala. Gainera, kasu batzuetan, esan daikegu legalitatea nahiko gai lausoa dela, ze hauze da benetako kasu bat gertatu zela. Iranek lortu zuen estatu batuetako dron bat. Beraz, estatu batuetako zera gobernuak bidaltzen zituezan droneak Pakistanetik eta Irango lurra zera zelatzen zuen. Zer egin eban? Ba, Iranek egin eban, izan zen nola bait GPS-eko erasoaldi bat botatzen, lortu eban drone bat, RQ-160 Sentinel bat, erortzea Irango mendietan. Eta zer egin zaren? Armadako, Irango armada joan zan, hartu eban eta eroan zabien. Zer egiteko? Jakina. Alderantzizko, ingenieritza. Hori legala da, ba, ziur asko estatu batuei galdetzen badotzi egu, beraiek esango da bela hori ez dela legala. Baina oso legala da estatu batuak zera dron bat botatzea Pakistanetik Irango zerutik. Eta hori legala da Iranen edo Pakistanen edo estatu batuan eta
herrien arteko legeak zer esaten dau, ikus daitekezuen ez, egia esan, ez deko inolako garrantzirik, kasu gehienetan legalitatea. Urrengo diapositiboa, bale. Eta hauze da, zera, zerrenda bat, non saiatzen naz azaltzen, ze kasuetan erabiltzen da alderantzizko ingeniaritza profesionalki. Zerrenda superluzea egin ezaken, baina nik uste dut punto hauekin nahiko ondo azalduta geratzen dela, edo gitxienez jakiteko gehienetan zertarako erabiltzen den. Beraz, zerrendarekin hasiko gara. Lehenengo zera lan bat non alderantzizko ingeniaritza erabiltzen da pilo bat eta alderantzizko ingeniaritzarik gabe ez dago lan hori. Malwarea ikertzeko. Ez baldin badugu egiten errarazina edo ezin dugu jakin malware honek, alabesteak, zer egiten duen, zelan infektatzen du ezan, zera fitxategiak, ze zerbitzarekin komunikatzen da, zelan enkriptatzen dauzan artxiboak, zelan garbitu daikegu, zelan mitigatu daikegu egiten duena. Rebersina egiten ez badugu ezingo geunke jakin zebe malware bati buruz. Beste lan bat, oso, ohikoa dela, bada ahultasunak barkatu bilatzeko eta bebai exploitak garatzeko. Hau zei da, ziur asko ohikoenetariko lan bat. Hartzen dozu binarioak, adibidez Microsoft Office edo Internet Explorer, ala dena, jabedun den software bat, eta reversina egiten dozu, ahultasunak topatzen dozuz, eta gero exploitak garatzen dozuz. Horretarako jakina, erreberzina egin behar da, ez pabe, ezin da bilatu edo ezin da topatu zera ahultasunak. Hauek ez dira, perretxikoak ez duzu topatzen menditik, bak izu. Beste lan bat bada plagioa egiaztatzeko. Tauze nahiko ohikoa da. Demogun enpresa batek esaten dauela, ala usten dauela, beste enpresa batek garatzen dauan softwarea, kopia bat dela, software derivatibo bat dela edo. Beraz, kontratatzen dabe, reverser bat, edo reverser enpresa bat, edo reverser talde bat, dena. Eta reverser horiek egiten dabena bada, hartzen dabe lehenengo softwarea, hartzen dabe bigarren softwarea, eta bin difua egiten dabe. Hauze da, begiratzen dabe, ze ezberdintasunak eta ez hain beste ze ezberdintasunak baizek eta zer dekoten bi software horiek aman komunean, esateko babeitzu, badirudi oso berdinak direla, oso antzekoak direla, beraz nik esango neuke software B badela software A-ren derivatibo bat. Hala, ez? Ba, betxo, guk ez dugu topatzen zera horren beste hainbeste evidentzia esateko hauze kopia bat dela, la kopiatu da bela ez dakit zer, la ez dakit derivatibo bat dela edo. Nahiko lan ohikoa da, baina arazo handi bat dago plagioaren kasuan eta analisi forensearen kasuan. Hau ez da lan teknikoa besterik ez, baizik eta lehenengo egiten da lan tekniko hori, gero idazten da informe bat, ondo, baina ondoren normalean joaten da epaitegi batera, epai baten aurrean, esateko, babai, behitzu, epai nausia, nik hauze ikusten dut, eta nik esango neuken, perito moduen, hauze ez dela, edo hau dela, la, dena dana. Zorionez nire kasuan nik ez dut inoiz egin hori, eta zior asko ez dut inoiz egingo nire bizitza osoan. Gorrototu dalako. Jarretuko gu, beste gauza batzuk. Jabedun softwarea edo eta hardwarekin kompatiblea izateko. Adibidez, bideo hau grabatzeko erabiltzen nago tresna bat, Bokoscreen, eta horretaz aparte, grabatzen nago LibreOffice-en, zera interfazean. LibreOffice edo OpenOffice, postasola jaku, lehen izan zen, edo bi software hauek badatoz StarOffice-etik. Star Office izan zen enpresa batek egin zuen zera reversin eta garapen proiektu bat. Egin zabena izan zen. Ados, goke izan gura dugu kompatiblea Microsoft Office-ekin. Zer egin daikegu? Bueno, Microsoftek ez zuen momentu hartan argitaratzen inolako espezifikazinorik. Beraz, fitxategien formatua etzan jakina. Egin zabena hauek izan zen. Egin reversina, Microsoft Office-eko zera Word, Excel, Access, etc. Zera fitxategi formatuen hoien espezifikazioak
bilatu, idatzi, erreberzina egin zera Officeko softwareatik, eta gero garatu software bat, StarOffice, gaur egun LibreOffice edo OpenOffice, kompatiblea dela Microsoft Officeekin. Beste kasu bat, agian ezagutzen duzue Samba. Samba bada zera software libre bat, erabiltzen dela partekatzeko zera Windowsekin edo edozein sistema eragilearekin gaur egun. Inprimagailuak, artxiboak, karpetak, eta bar. Eta protokoloa, erabiltzen den protokoloa bada SMB edo ZIPS. Protokolo hori Microsoftek asmatu zeban, eta jakina, beti egiten duenez, hasiera batean, gitzienez, protokolo horren espezifikaziorik ez zegoen. Beraz, kompatiblea izateko protokolo horrekin, zer egin behar zabien zanbako jendeak? Ba, egin zabiena izan zan, erreberzina egin. Beste lan batzuk, nahiko ohikoak direla bada, adibidez, software zaharra modifikatzeko. Ta normalean beti jartzen do, eta adibide, benetako adibide bat ez dela, baina gerta daiteken adibide bat. Demogun, badela tailer mekaniko bat, edo, eta tailer mekaniko horretan erabiltzen dabe software bat, software hori garatu deuan enpresa batek, baina enpresa hori gaur egun ja ez da existitzen. Orain pasatu dira Windows 7-tik, Windows 10-era. Eta Windows 10-ean egin gure dauriena bada ba, beti erabili daben software hori eta agian pagatu dabela batek daki zenbat dirotza, berriro erabili. Baina, orain Windows 10-ean ez dakit arazo baten bat dago, edo ezin da esekutatu, ala ez da komunikatzen ez dakit zer kotxearekin, ala ez dakit zer tresnarekin. Zer egin daikie? Ze ja, enpresa, software horren garatzaia, enpresa, ja ez da existitzen. Ba, egiten dabe naba da, hartzen dabe, kontratatzen dabe reverser bat, edo reverser talde bat, edo reverse zera enpresa bat. Software hori reversenia egiteko, begiratzeko zergatik ez doan Windows 10-ean edo bo, kasu honetan, eta bebai partxeak garatzeko, software hori portatzeko plataforma berrira edo eukidaben zera bug hori alabestea zuzentzeko. Noski, hau lan gogorra da eta oso ondo pagatzen da bebai, egia esan. Eta ez da inarraroa, pentsaten baduzue, hau ez dela kontu ohiko bat, jarri dut zerrenda honetan oso ohikoa delako, oso komuna da. Gehiago. Baina ziurazko hau ez da inork jartzen bere kurrikuluman konpetitzaileen produktuak aztertzeko. Eta hau gertatzen da industria guztietan. Demogun kotxeen industrian. Zuek uste duzue Ferrarikoek ez da bela zera reversina egiten Portxeko kotxeak bajakina egiten da bela ziur da. Baina gauza da ez da bela inork ez dagoela jartzen bere kurrikuluma eta naiz eta legala izan ez dut ustenik inongo enpresak esango duela, bai, konpetitzaileen produktuak begiratzen dugu gureak hobetzeko edo. Ze horrek arazo legalak dakarz. Baina, bai egiten da, leku guztietan. Eta software, kasuen, bajakina, bebai egiten da. Beste lan bat eta hauze badan, nahiko lan neketsua, gitxienez niretzat, nik gorroto dut egia esan, bada iturriko dea berreskuratzeko. Demagun, hori, ba, berriro jarriko dugu tailer mekaniko horren adibidea. Demagun, esaten da dela, babitu, ja, kokotaraino nago beti kontratatzea jendea partzeatzeko eta reverseroiek oso karuak dira edo. Beitu, zergatik ez duzue berreskuratzen iturri kodea eta horrela iturri kode horrekin lan egin daikegu nire enpresan programatzaile arruntak. Hau, nahiz eta raroa iruditu, hau ze gertatzen da ia enpresa guztietan. Software baten edo horren iturri kodea galtzen zan. Eta gero heltzen da, eta non dago ez dakit zer konponentearen iturri kodea? Ah, ez dakit hori, eta nork garatu eban hori? Ah, ez dakit nork, baina ja ez dago enpresan. Hau ze supernormala da. Beraz, tailer mekaniko horrek egin daikena izan da. Izan daiteke, ba, kontratatu reverser bat, edo reverser talde bat, edo reverser enpresa bat, eta reverser horiek egingo da bena izango da. Edo saiatu berreskuratzen iturri kodea, binario, esango da, byte kodea baldin bada, nola Python, Java edo .net, kasu askotan berreskuratu daitekela nahiko ondo iturri kodea, baina beste kasuetan ez da berreskuratzea, baizik eta berreidaztea.
Hau da, idazten duzuna bada software bat kompatiblea dela aurreko softwarearekin, baina berre idazten da. Hau da, bada software berri bat. Agian kopiatzen dozu gauza hau edo bestea, baina ze C++en, Pascalen, horrelako gauza batean editzete baldin badago ez dago horrelako tresna magikoa klikatzen dozu labodoi batean eta hemen dozu iturriko dea. Nahiko lan, esan dudanez, nahiko lan neketsua da. Baina, beste lan ohiko bat. Gehiago, atzerriko softwarea edota hardwarea aztertzeko. Bueno, uste dut ja egin dugula berba apur bat honi buruz, Irango kasuan. So, Iranek hartzu zuen estatu batuetako drone hori eta zer egingo dau. Ba, atzerriko drone hori, bai hardware mailan, bai software maila, aztertuko dau, begiratuko dau zelan funtzionatzen duen, ze informazioa dagoen hor, ze zerbitzarekin komunikatzen da, ze protokoloak erabiltzen dau, nabigatzeko, kokatzeko, eta bar, eta bar. Be bai, erabiltzen da alderantzizko ingenieritza adibidez partxe binarioak garatzeko. Demogun, esaten ebana, adibidez, enpresa batek partxeatu gure dauz topatutako ahultasun batzuk software batean. Edo... Software, kaso honetan, esan gura dutena, ez da enpresa bat ja existitzen ez dela. Nola, taller mekaniko horren kasuan esaten ebana, babitu, bagaratzaiek, baiukien enpresa bat eta enpresa hori ez da existitzen. Agian ez da kasu bera. Kasu bera izan daiteke, ahultasunak partzeatzeko ja existitzen ez den software batekin, baina hau ez danik esaten dodan, ala nik aipatzen dodan kasua, baizik eta demogon enpresa batek garatzen dagoela software bat, guk komunikatzen dutzi eguz akatz batzuk, ahultasun batzuk, baina beraiek ondino ez da bez partzeaten eta esaten dozkute tardatuko da bela urte bat, ala partzeatuko da bez ala batek daki noiz. Egin daikena, ala egin daikeguna, bada partxe binarioak idatzi. Hau da, binarioa begiratu, erreberzina egin, begiratu non dagoen ahultasun horiek, non dago zan markatu, eta ahultasun horiek mihiztatzailean, asembladorrean, partxeatu. Hau ez da oso arraroa, hau nahiko ohikoa da. Eta bebaik gertatu daiteke gauza bat, demogun ahultasun batzuk topatzen dugu zela software batean, edo zen softwarea, eta partxe binario batzuk idazten dugu. Gero esaten dut ziegu, esaten dut zago enpresari behitu ba, ahultasun hauek topatutataz, eta hurrengo bertsioan ez da bezpartxeaten. Egen beharko geunkena izango zan, idatzi gendu ezan zera partxe binario horiek portatu bertsio berrira. Eta hau zen nahiko ohikoa da. Eta tira, nik uste dut, ja, zerrenda honekin badeko gula egidei on bat buruen jakiteko zertarako erabiltzen den profesionalki alderantzizko ingenieritza. Eta orain egingo duguna bada egingo dugu berba apurtxu bat ohiko tresnei buruz. Hau da, alderantzizko ingenieritza mundu horretan sartzeko edo teknologi honetan edo zeran esan profesionalki zeran erabiltzen den, ze tresnak erabiltzen diren eta ze tresnak erabiliko doguzan gukamen. Ba, tira, orokorrean erabiliko doguzanak izango dira. Kompiladoreak, interpreteak, prozesuen monitoreak, makina virtualak, emuleadoreak, eta bar. Analisi dinamikoa, hau da, enrebesaina egiten dugunean, esan daikegu egiten dela edo estatikoa, edo dinamikoa, edo biak erabiltzen. Analisi estatikoa idazteko, hau da, erakurtzeko kodigoa. Besterik ez, esekutatu barik software hori edo hardware hori gaitzu barik, erabiltzen diren tresnak badira de facto bat AIDA Pro eta bebai Ghidra. Hau ze dela NSA-ko, zera orain dela gutxi NSA-k argiteratu zuen software libre bat. Eta analisi dinamikoa egiteko bebai IDA. Eta gero badeko guz debugger batzuk, nola GNU Debugger, GDB, GDB, esan gura duzuen moduen. Hauze da, gehien erabiltzen dena bada zera Unix edo Linuxeko plataformetan. Gero WinDBG, WinBag, esan gura duzuen moduen. Hauze da, Windowseko Microsoftek berak garatzen duen zera debuggerra. Eta gero bebai, batez be, krakeatzeko eta horrelako gauzak egiteko, erabiltzen da ISA64DBG. Software librea dela. Ados,
Beraz, gure kasuan, gutxienez ikastaroa o jarraitu ahal izateko erabiliko duguna izango da Python, C eta C++, ez dozu zergatik erabili behar, baina konpiladoreak beharko zenzkie. Zera ikusiko dozu ezan adibideak zure etxeetan egin gure badozue, ba, konpiladoreak beharko dozu ez. Eta gero bai, debugarrak, GDB, IDAPRO, WinDBG eta agian, baina hori zuek gure badozue, nik gitxien esamen ez dotera biliko, ISA 64 DBG. Gero bai, beharko dugu desmistatzaileak, desensambladoreak edo, eta dekompiladoreak. Horretarako erabiliko guna izango da AIDA, nik gitxien ez bideoetan ikusko dozuena izango da IDA, baina zuek erabiltzea dozue gidra gure badozue. Eta gero bai, ba, tira, makina virtual batzuk. VirtualBox, VMware, VMware, QEMU, KEMU, zue jakin, gure dozuena. Eta, tira, orain azalduko dut, baina oso laburrean grafo teoria apurtxu bat. Ados, sarrera laburra izango da. Beraz, zer da grafo bat, lehenengo eta behin? Mugituko naz, hemendik. Ba, grafo bat, Wikipediaren araberan, bada objeto multzo bat da, puntu edo erpin bitartez irudikatzen dena. Objektu hauek lotzen dituzten lokarri edo ertzekin batera. Grafoak multzoaren elementuen arteko erlazio bitarrak irudikatzea ahalbidetzen dau. Eta gero, ze grafo motak dagoz, gure kasuan gitxienez, egongo dira bi. Grafo zuzenduak eta ez zuzenduak. Gure kasuen, softwareko kasuan, zuzenduak dira interesatzen zera jakuzenak. Mugituko naz, putxo bat. Beraz, zer da grafo zuzendu bat edo ez zuzendua? Bueno, bada grafo bat non esan daiteki nondik nora joaten den. Hau zera etxetik ibiltzeko definizioa edo, baina uste dut nahiko ondu belartzen dela. Hau zera grafo zuzendu bat. Atik joaten da bera, baina betik ez da joaten ara. Beste modu batez, zuzenago edo esaten da, ak dominatzen dau B. Grafo ez zuzendu batean, ak ez dau dominatzen B edo bek ez dau dominatzen A. Hau da, atik joan daiteke bera eta betik joan daiteke ara. Grafo ez zuzendu bat bihurtu daikego grafo zuzendu bat. Hau da, kentzen dugu zera erlazio hau eta jartzen dugu bi. Atik bera, betik ara. Baina ez gaude oso kezkatuta horrekin. Gogoratu, softwareko kasuen grafo zuzenduak dira interesetan jakusanak. Bera, zer da puntu... mugituko naz berriro. Zer da puntu edo nodo bat? Pelotatxoak. Ikusten duzu ez zera grafo hauek? Ba, pelotatxoak. Eta zer dira lokarriak edo zer dira ertzak? Bueno, ba, nodoen arteko lokarriak marratxo hauek dira. Ados? Gero lokarriek, kasu batzuetan, pisu bat eukidekie. Nola kasu honekin, hau zera, grafo zuzendua pisuekin, eta ikusten duzu lokarri honekin, ba, lokarri honen pisua bada 12, eta honen pisua bada 25. Ados. Oso ondo, eta, bueno, zer ikusirik daukan grafo teoriak software analiziarekin, eta batez be, gure kasuan alderantzizko ingenieritzarekin, edo? Ba, sinistola ez, pila bat, eta gutxi barru ikusiko dozue. Segundo bat, berriro mugituko naz, non baitera. Bale, batxartu egin dut. Ados. Beraz, grafo teorian, programa bat, funtzio bat, ala, funtzio talde bat bihurtu daikegu, ala, irudikatu daitegu. Hau da, grafo zuzendu bat bezala irudikatu daiteke software bat, edo funtzio bat. Adibidez, de call graph edo dei grafoa, bada noda bakoitza programa baten funtzio bat da, eta lokarri bakoitzak, adierazten da ze funtzioak deitzen direen funtzio bakoitzatik. Gero badekogu flow graph edo fluxu grafoa, hau da funtzio bat zelan irudikatu daikegu grafo bat moduen. Noda bakoitza funtzio batean, barkatu, bale. Noda bakoitza funtzio baten oinarri bloke bat da, eta lokarriek exekuzioaren fluxua adierazten dute. Agian ez dago superarri esplikazio honekin, baina orain ikusiko dozue hobeto. Beraz, nodo bakoitza oinarri bloke bat da.
Eta zer da oinarri bloke bat? Oinarri bloke bat bada jarraitutako instrukzioen talde bat, erabaki hartze bateraino. Hau zei da, demogun badeko gulua I berdin bi. Ez dakit, A berdin iru. If A handiagoa ez dakit zer, ba joan ona eta espabe joan ara. Hori da zera erabaki hartze puntu bat, eta instrukzio hori guztiak izango dira zera egongo ziren oinarri bloke berberan, puntu hori erabaki hartze horretaraino. Ados? Gero, zer da ertze edo lokarri bat? Ba, ertze, oinarri blokeen arteko lokarriak adierazten dituzte, nola programa baten exekuzio fluxua erabaki hartze baten ondoren. Ikusiko. Hau zera, adibidez, funtzio oso erraz baten zera grafoa. Ikusten dugu, hemen badekogu sartze puntua, eta gero hemen exekutatzen dauz instrukzio batzuk, nola konpar, arg 0, batekin, eta gero JL, horrek esan gure dau, jump if less or equal, hau zera, pasatzen den argumentoa, bat baina txikiagoa edo berdina baldin bada, ba joaten da hemendik, ikusten duzue berdea dela zera lokarri hori, izan daiteke lokarri horren pisua bat dela, eta ala maldin bada, ba joaten da hemendik, eta egiten duena bada exit utxa. Eta espabe, esan daikegu lokarri honen pisua utz 0 dela, ba joaten da hemendik eta egiten da printf, argument, ez dakit zer, pasatu dena funtzio horretara. Ados? Ados. Ikusten duzuen zera bloke bakoitza, hori da oinarri bloke bat, basic block ingelesez edo. Ados, eta hau zera dei grafoa. Ikusten dugunez, badekogu sartze puntu bat, start, eta gero hortik deitzen dira funtzio batzuk, nola set app type, sub, ez dakit zer elbidea, eta gero funtzio horrek sub, ez dakit zer elbidea, deitzen dauz beste funtzio batzuk, eta gero adibidez sub, 40, 13, horrek deitzen dauz beste funtzio batzuk, eta gero badekogu sub, 40, 12, f0, deitzen duela printf, strlen, malloc, free, putchar. Ados? Ba, bueno, irudikatu daikegu ja programa bat, zera dei grafoan, horrein badakigu ze funtzioak deitzen duen ze funtzioak, eta bebai ikusi dugu zera funtzio bakoitza, zeran irudikatu daiteke grafo batekin. Eta honekin, tira, ba, ja amaitu dugu sarrera laburrarekin. Galdera baten bat baldin baduzue, mesedez utzi gero komentarioetan eta eskeskatu galdetu gure dozuena. Baina nik uste dut ja teoriarekin nahiko eukidogula eta ziko gara praktikarekin. Baina hori izango da urrengo bideoetan. Urrengo bideoetan, bide batez, egingo duguna izango da. Lehenengo eta behin ikasiko dugu zeran erabiltzen den ida. Egingo dut super bideo labur txiki bat, esateko babetsu horrela erabiltzen den, eta hauek dira zera bide laburrak, eta hauek dira erabili behar dozuzan aukerak, eta ez dozu ezergatik erabili behar zera komertzio, bertzio zera pakatu behar hau ikasteko. Bertsio freewarekin egitea dozue ikastaroa primera, arazo barik. Ez dago inolako arazorik eta software hori erabil daiteke Windowsen, Linuxen eta Macintoshen. Ados? URL-a hemen dozue eta primeran jarraitu daikezue ikastaro hau freeware bertsio horrekin. Baina hala eta guztiz ere, bebai egingo dut beste bideo super labur eta super azkar bat esateko zelan erabiltzen den gidra eta horrela gure ez baduzue jarraitu ikastaro hau idarekin, jarraitu daikezue gidrarekin eta kitxo, gidra bada software librea eta javarekin garatuta dago. Gure baduzue amendako zue zera URL-a, esekutatu daikezue OpenJDarekin, izan be izan ere NSA-ak berak erabiltzen dago garatzeko. Eta tira, hori da. Ba, hasiko gara praktikarekin, baina hurrengo bideoetan. Gero arte!